Kaixo Gremlins, ikusten duzuenez gaixorik nago, beraz gaurko bideoan historian zehar egon diren pandemia ezberdinei buruz hitz egingo dugu. Denok ezagutzen dugu koronavirusa, baina segurazki ez dakizuena da historian zehar pandemia ezberdinak egon direla, hau ez da izan gure pandemia bakarra. Zeintzuk izan dira? Non gertatu dira? Zenbat hildako utzi dute? Gaurko bideoan galdera guzti horiek erantzungo ditu. Ikusiko dugun lehenengo pandemia Justinianoren izurritea izango da. Bizantziar inperioa bere unerik distiratsuenetako batean zegoen izurrite batek Justiniano enperadorearen agintaldia ilundu zuenean. Ikerlarien arabera izurrite honen hasiera Afrikako ipar ekialdean sortu zen. Gaixotasuna eta arekin batera beldurra eta histeria garatu zen asko. Justiniano bera ere izurritearen biktima izan zen, baina sendatu egin zen. Epidemiaren amaieran hiriburu inperialak 140 biztanle galdu zuen. Imperio osoan gutxi gorabehera 4 milioi pertsona eta munduan zehar estimazioak esaten dute 20 milioi eta 50 milioi arteko pertsona hil zirela. Hurrengo pandemia oso ezaguna da eta izurrite beltza du izena. Oso ezaguna zen, baina Erdi Aroan eta konkretuki 14. mendearen erdialdean gutxi gorabehera gizateria gaixotasun horren agerraldirik okerrena bizi izan zuen. Ze gertatzen zen izurrite beltzarekin momentu hartan? Kausak eta tratamenduak ez zirela ezagutzen garai horretan oraindik oso ondo. Beraz, edapen abiadura handiarekin batera, historiako pandemiarik handienetako bat bihurtu zuen. Historialariek erabiltzen dituzten datuen arabera, bakarrik Iberiar penintzulak biztanleriaren 60% eta 65% artean galduko zuen. Toskanan, Italian adibidez, 50% eta 60%aren artean. Orokorki, Europan 25 milioi pertsona gutxi gorabehera hil ziren izurrite honekin, eta Afrika eta Asian 40 eta 60 milioi pertsona artean hil ziren. Gainera, mende batzuk gerozeago, 1855 eta 1949 urteetan izurrite beltza ere bai agertu zen munduan. Konkretuki, Hong Kongen 1884 urtean, Bombain 1886 urtean, Sydney, Ciudad del Cabo, Los Ángeles, baita Mexikon, Bolivian, Brasil, Paraguay, Kuba eta Puerto Rico. Guztira, garai honetako pandemia 12 milioi hildako utzi zitu. Beste gaixotasun oso ezaguna baztanga da. Variola birusa sortzen du eta gizakiengan duela 10.000 urtetik ezagutzen da. Bere izenak sufritzen zuenaren azalean agertzen ziren pustuluei erreferentzia egiten dio. Gaixotasun larria eta oso kutsakorra zen eta agertu zenetik 30%ko heriotza tasa izatera iritsi zen. Baina nola bihurtu zen baztanga pandemia batean? 18. mendean Europan gertatutako brotea ezagunena da, baina lehenago ere bai egon ziren beste brote oso garrantzitsua eta lazgarriak. Adibidez, 1520 urtean edo 16. mendean Ameriketan gertatutakoa. Kontekstu historiko horretan, Amerikako konkista prozesuan geunden. Beraz, konkistatzaileak birus hau eramaten zuten mundu berri horretara. Ze gertatzen zen? Gaixotasun berrien aurrean, defentsa oso baxuak zituen populazio bati modu beldurgarrian eragin ziola. Zorionez, gizakia birus honen kontrako txertoa lortu zuen, eta gaixotasuna desagerrarazi da. Hurrengo pandemia oso hurbil daukagu denboran.
Konkretuki Espainiar gripea izenekoa da. 1918 urtean Lehen Mundu Gerraren azken hilabeteetan Espainiar gripearen lehen kasua erregistratu zen Estatu Batuetako ospitale batean. Baina, itxaron, nola? Espainiar gripea deitzen da eta lehenengo kasua Estatu Batuetan izan zen? Nola da posible hori? Oso erraza da. Horrela bataiatua izan zen, Lehenengo Mundu Gerran Espainia neutral mantendu zelako, eta pandemiari buruzko informazioa askatasunez zirkulatzen ari zelako. Ze gertatzen zen beste herrialdekin, eta konkretuki gatazkan parte hartzen zuten herrialdekin, eurak euren herrialdetan datuak izkutatzen zutela. Gripearen birusa honek mundu osora hedatu zen tropak Europar fronteetan banatzen ziren bitartean. Kalkuluen arabera, hilkortasun tasa globala kutsatutakoen 10% eta 20% artekoa izan zen. Espainian konkretuki 300.000 pertsona gutxienez hil ziren pandemia honen erruz. Eta mundu osoan 50 eta 100 milioi pertsonen arteko hildako egon ziren. Hogeigarren mendearen erdialdean beste gripe bat sortu zen, kasu honetan Asian eta konkretuki Txinan. Txinako Yunnan penintsulan lehen aldiz erregistratu zen H5N2 gripearen birusa. Urtebete baino gutxiagoan mundu osoan zabaldu zen. Espainiar gripea pandemiarekin egindako aurrerapen medikoei esker, pandemia honek bakarrik 1 milioi bat hildako izan zituen planeta osoan. Baina 10 urte geroxeago Asian berriro beste pandemia bat agertu zen, kasu honetan Hong Kongeko gripea. Konkretuki A gripearen birusaren H3N2 aldaketa bat izan zen, eta mundu osora hedatu zen Asiako gripearen antzeko patroi batekin. Gutxi gorabehera, Asiaren gripearen hilkortasuna eduki zuen, 1 milioi bat pertsona mundu osoan. Beste pandemia oso interesgarria ikusiko dugu, kasu honetan txerri gripea deitzen da. Txerri gripea edo urde gripea txerriaren hainbat gripe birusek eragindako gaixotasun bat da. Ezagunenak Quebecen isolatutako H1N1, H3N2, H3N3 eta Japonia eta Europan isolatutako H1N2 dira. Naiz eta txerri gripea gizakiei erregulartasunez eragin ez arren, noizbehinkako pertsona infektatuen kasuak ere badaude. Orokorrean kasu hauek etxeko hegazti eta txerriekin lan egin edo kontaktu estua duten pertsonak dira. Azkenik, beste pandemia oso lazgarria daukagu historian zehar. Bere izena ihesa da. Eta gaur egungo gizarteak ezagutzen duen pandemiarik larrienetako eta berrienetako bat da. Dokumentatutako lehen kasuak 80. hamarkadan gertatu ziren eta ordutik mundu osora zabaldu zen. Bere jatorria animalia izan zela uste da eta bere eraginak sistema immunologikoaren agortze bezala deskriba dezakegu. Birusa bera ez da hilgarria, baina bere ondorioak bai. Organismoa beste gaixotasun batzuen aurrean babesik gabe uzten duelako. Kalkuluen arabera, 25 milioi heriotza eragin ditu mundu osoan. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta gustatu baldin bazaizu badakizu sakatu like eta suskribitu. Agur!